bakarrik egoten badakigu, ez? Hori, galdera hori etortzen zitzaidan, ez? Zer gertatzen da bakardadearekin, ez? Zergatik ez dakigu bakarrik egoten, no, zergatik kostatzen zaigu orokorrean bakarrik egoten, zergatik dako bakardadeari beldur hau, retxazo hau, eta orokortzen dut, ez? Ez da beti horrela. Eta hontaz, ikertzen pixka bat, juten geha, aurrekotan bezala, askotan juten gehan bezala gure arbasoetara. Ez, zer gertatzen zen leheno zure tributik edo klanetatik bakarrik gelditzen bale mazinean? Hiltzen zinela. Biziraupena tribuari edo kolektiboari lotuta zegoela. Hori, biziraupena bakarrik egonda asko zailagoa zen. Arriskua, ez animaliak zu zauritzeko, eriotzarako, zaintzeko, eta bar. Beraz, elkarrekin egoteaz badakigu izaki soziala garela, eta hortan besteen behar, ez, bat, badakagu, interdependentzia dakagu, ez, behar absolutua, baino bai behar bat badakagu besteekin.